Laurogeita hamarreko hamarkadan, espazio agentziek begiz jo zuten Marte. Garai hartan, ia ez genekien ezer Marteri buruz. NASAk Mars Exploration izeneko programa jarri zuen abian. Planetaren argazkiak atera, mapak egin eta uneko edo iraganeko bizitzaren arrastoak bilatzea zen helburua. Programa horren barruan, Marteko klimaren analisia egiteko hainbat misio jarri zituzten martxan. Horietako bat, 1998ko abenduaren 11an aireratu zen Mars Climate Orbiter zunda izan zen. $125 milioi kostua izan zuen misioak. Zundak laborategi txiki bat zeukan barruan. Horrez gain, eguzki panelak eta lurrera neurketen emaitzak bidaltzeko antena bat zeukan. Bidaiak 9 hilabete iraun zuen. Bidearen erdian ordea, NASAko ingeniariak ohartu ziren zerbait etzebilela ondo. Misio guztietan kontrolatzaileek lurretik zuzentzen dute ontziaren ibilbidea. Ohiko zerbaita. Oraingo honetan ordea, hainbat kontrolatzaileek zerbait arraroa sumatu zuten. Ontzi ura zehaztutako bidetik asko aldentzen zen. Ibilbidea zuzentzen zioten, baina ontzia berriro desbideratzen zen arrazoi argirik gabe. Kontrolatzaileek egoera horretaz ohartarazi zieten arduradunei eta bueltan ez zuten erantzunik jaso. Geroago, bere burua zuritzeko, NASAk esan zuen kontrolatzaileek ez zutela prozesu formala erabili haien kezken berri emateko. Zunda Martera hurbildu ahala, kontrolatzaileek behin da berriro zuzendu behar izan zuten ibilbidea, gero eta maizago gainera. Baina alferrik. 1989ko irailaren 23an, 9 hilabeteko bidaiaren ondoren, ontzia lurreko kontrol pantailetatik desagertu zen arrastorik utzi gabe. Misioan inbertitu ziren $125 milioi Marteko zoruaren kontra jo eta 1000 zatitan hautsi ziren. Ikerketa batzorde bat eratu zuten, gertakariak argitzeko. Eta ondorioa ezin harrigarriagoa izan zen. NASAk onartu zuen neurketa unitateetan hanka sartu zuela. Zundaren eraikuntzaren zati bat kanpoko hornitzaile baten esku geratu zen. Eta NASAk ordenagailuak sistema metriko dezimalean programatu zituen bitartean, hornitzaileak sistema anglosajoia erabili zuen. Lurreko kontrolak ibilbidea zuzentzeko agindua bidaltzen zuen bakoitzean, ontzian zeuden ordenagailuek ez zuten elkar ulertzen. Newtonak eta librak nahasten baitzituzten. Baliteke espazioaren ikerketan gertatu den historiako akatsik barregarriena izatea.